Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasaiaterako gela zelaira, eguneko eguna eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Punta, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Ondo! Hori! Venga, aurrera! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainietara. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zoom modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea zure modura. Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasaiaterako gela zelaira, eguneko eguna eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Punta, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Ondo! Hori! Venga, aurrera! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainietara.
Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gosari modura, zoom modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea zure modura. Pandemiaren ondorioz, mugikortasuna murriztuko da. Koronavirusak kirol jarduera guztiak bertan behera utzi ditu. Landare ez da berdina izango, zuek itzuli arte. Abonatu zaitez.